Maiz, edabideek Kubako umapizenekoak ekartzen dizkigute gogora. Iraultzaren homofobiaren adibide garbiak esaten digute, baina zer ziren? UMAP edo ekoizpena bultzatzeko unitate militarra kanpamentuak ziren, ez kontzentrazio esparruak, esan ohi duten bezala. Bertan, soldadutza egiteari uko egiten zioten gizonezkoek, Jehovaren testiguak adibidez, eta ez gaitzat jotako gazteek, besteak beste, homosexual asko, nekazari lanak egiten zituzten. 1975ean sortuak, bi urte eta erdian desagertu ziren. Aparteko bidegabekeria izan ziren, aitortu zuen Fidel Castrok berak duela urte batzuk. Baina azal dezagun orduko testu ingurua. Ameriketako Estatu Batuetan presidentearen agindu batek homosexualitatea sexu perbertziotzat jotzen zuen, eta arrazoi nahikoa zen gobernuak ikerketa bat abiatzeko. 14 estatutako sodomiaren kontrako legeen arabera, klinika psikiatrikoetan elektrosoka eman eta lobotomia egin zitekeen. 2003an indargabetu ziren lege horiek. Hortaz, 60ko hamarraldiko homofobia saritzean UMAPak besterik ez aipatzea, ez alda faltzifikazio historikoa aparta?